Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Trafikoari dagokionez, AP8an Zornotzarako eta Gernika-Lumorako irteera adarrak itxita jarraituko du Gipuzkoarako norabidean gaur gauean, eta bihartik hilaren 6ra Boroatik Kantabriarako noranzkoan sartzeko adarra itxiko da. Bi itxierak gaueko 11etatik goizeko 6ratara bidartean izango dira. Gainera, N624 errepidean, Maiabia eta Zaldibar artean, herri batek moztuta jarraituko du ordezko pasabide batekin irailaren 13 arte, goizeko 6retatik gaueko 9 arte. Azkenik, 2-12-15 errepidean, Busturia eta Muruet artean, Txandakako pasabidea duen herri batek itxita jarraituko du irailaren 30 arte, goizeko 8 eta arratsaldeko 6 bitartean. Informazio gehiagorako sartu bizkaia.eu atarian. Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Mikel Torres lehendakariordea eta Ekonomia Lan eta Enplegu Sailburua Euskal Autonomia Erkidegoko UGT sindikatuarekin bildu dela oraingoan. Komisiones Obreras ostean, Torresek bilera deitxua izan du Eusko Jaurlaritzaren egoitzan sindikatuko ordezkariekin, Raul Artza idazkari nagusia buruz zutela. Gabon deizuela, elkarretaratze isilaren bidez salatu dute Gasteizen azken sexu erasoa, Etxebarri alkateak beste sexu eraso bat dela eta nazkatuta eta triste dagoela adierazi du. Desde luego que no vamos a dar marcha atrás en ninguna de nuestra respuesta pública como ayuntamiento y me gustaría trasladar un mensaje que en Vitoria-Gasteiz no cabe ningún tipo de conducta de violencia machista y desde luego que sepan los agresores que nos van a tener enfrente, porque es que las mujeres somos libres y tenemos que ser respetadas. Uztai kaskar bati abuztuare kaskarrago batek jarraitu dio enplegu kontuetan. Langabezia nabarmen handitu da, baina hori baino ikusgarriagoa izan da landunen kopurua. Batez beste, 15.780 afiliatu galdu ditu gizarte segurantzak, hilabete batean izan den beheranzkadarik handiena 2008 geroztik. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan eguneratu egin dituzte giza papilomaren birusaren aurkako txertoa jartzeko gomendioak. Oraingo aldaketarekin 12 eta 25 urte bitarteko gazte guztiak txertatu nahi dituzte dosi bakarrarekin eta arrisku jakin batzuk dituztenei ere txertatzea aholkatu die Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailak. Nazioartean, Venezuelako auzitegi batek Edmundo González Urrutia atxilotzeko agindua eman du. Herrialdeko fiskaltzak oposizioko plataforma unitario demokratikoa koalizioko presidente gai Edmundo González Urrutia atxilotzeko agindua eman zezala eskatu zion atzo iluntzean terrorismoarekin lotutako delituak ikertzen dituen auzitegi bati. Auzitegi horrek eskaera jaso eta gutxira zabaldu zuen González atxilotzeko agindua. Ongi etorri Hamaika Telebistako albistegira. Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Euskal Herria Bilduk osasun kontuak direla eta daukaten liskarrak bere horretan dirau. Pradales lehendakariak Otxandian hori zer motatako posizio egin nahi duen erabakitze dezala eskatu dio. Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Euskal Herria Bilduk osasun kontuak direla eta daukaten hartu emanak jarraitu egiten du. EAJak Eusko Jaurlaritzaren aurkako erasotzat hartu ditu ezkerreko koalizioak aurkeztutako ekimen parlamentarioak. EH Bilduk 200 ekimen baino gehiago aurkeztu ditu, pasaden legealdiaren hasieran 600 gora izan ziren ekimenak, dena den Pradales lehendakariak Otxandian hori zer motatako oposizioa egin nahi duen erabaki dezala eskatu dio. Yo en el pleno de investidura al líder del Parlamento de EH Bildu, al señor Otxandiano, le dije
que tenía que decidir si quería ser parte de una oposición constructiva que estuviera en los acuerdos de país, en los grandes acuerdos de país, o quería ejercer una labor absolutamente destructiva desde la oposición, ¿no? Y yo creo que tienen que tomar esa decisión. Hemos tenido un mes de julio en el que los posicionamientos de H. Bildu y sus líderes daban a entender que querían ir por una vía, pero efectivamente tomaban decisiones, porque el mismo mes de julio ya interpusieron en el Parlamento Vasco, creo que en torno de una decena de proposiciones no de ley en el ámbito de la salud, y por lo tanto una cosa son las palabras y otra cosa han venido a ser los hechos. Antzeko hildotik mintzatu da Andoni Ortuzar, Euskadi Buru Batzarreko presidentea. Uno no puede decir una cosa y hacer siempre la contraria. Yo me alegré, además, aquella rueda de prensa de Pello Chandiano diciendo cuál era el nuevo espíritu de Bildu con el que encaraban esta nueva legislatura, pero claro, luego te das de bruces con la realidad, 225 iniciativas parlamentarias, que la mayor parte de ellas son pura manipulación, ¿no? Entonces, pues, ¿cuál es el Bildu verdadero? Bien bitartean Arnaldo Otegik positibotzat jo du esekutibo berriak erabakietan aldaketa formala egin izana. Baina bai dago aldaketa formetan. Bueno, hori importantea da eta garrantzitsua da. Zen eta lehen, ukatu egiten zen arazoak zeudenik, eta orain, onartu egiten da. Eta orain onartzen da, gu askotan aipatutako formula. Baina guk mamiari buruz egin nahi dugu eztabaida hori, eta ikusiko dugu mamian gauzak aldatu diren ero ez. Hau da, aldaketa termino estetikoetan egiten da, ero benetan termino etiko eta politikoetan egiten dira, eta ulertzen da administrazio publikoaren betebeharra dela jendearen eskubideak bermatzea. Eta nik uste dut osasungintza dela bat, etxe bizitza da beste bat, eta hainbat daudez. Eta politikan gizalege saritzeko itunarekin ados daudela esan, eta ekarpen propioak egingo dituztela beti ere termino eraikitzaietan bada, eta ez besten aurkakoak. Mikel Torres lehendakariordea, UGT eta Comisiones Obreras sindikatuekin bildu da gaurkoan. Comisiones Obreras sindikatuko idazkari nagusi Lola Garziarekin bildu da Mikel Torres ekonomia, lan eta enplegu sailburu ordea. Lehendakariordeak gizarte eragileekin egingo duen errondaren bigarren bilera izan da hau. Astelenean LAB sindikatuko ordezkariekin izandakoari jarraipena emanez. Kalitatezko enplegua bermatzeko neurriak eskatu ditu sindikatuak, besteak beste soldata duinak ezarriz. Baita etxebizitzaren arazoa konpontzeko neurriak edota erreforma fiskal benetan biruan atzaile bat ere. Zaintzari buruz, sektorea aldatuko duen plan integral bat aldarrikatu dute. Un plan integral de atención a los cuidados que mientras esto no seamos capaces de sacarlo adelante, las mujeres no vamos a conseguir alcanzar la igualdad real en este país. Vamos a una sociedad cada vez más envejecida, cada vez de mayores cuidados y no puede seguir recayendo en las espaldas de las mujeres especialmente. Esto es UGT-rekin ere bildu da Mikel Torres sailburua, hasi berri den ikasturterako erronkei buruz hitz egiteko gizarte eragileekin egingo duen errondarekin jarraituz. Asteazkenean Bilbon izango dira bilerak, lehenengoa Confebask patronalarekin eta bigarrena errondaren azkenekoa izango dena ELA sindikatuarekin. Maria Txibite eta Imanol Pradales lehendakariek bilera egingo dute asteazken honetan Iruñean, bertan landuko dute finantzaketa eredua, HT-ren loturak aztertuko dituzte eta 2021 bi erkidegoek sinatutako lankidetza protokoloa ere errepasatuko dute. Astearte honetan Gobernu Kontseiluaren bileraren ostean egindako prentsaurrekoan Maria Ubarretxena Lakuako bozeramaileak azaldu du Pradalesek Txibiterekin izango duen bilkuraren berri eman diela eta asteazken honetan eguerdiko 12etan Iruñean izango dela zehaztu du. EAJak bere ordezkaritza gorenarekin abiarazi du urte politikoa zarautzen, alderdiko eta erakundetako buruzagi nagusiak elkartu zehazki.
Eusko Alderdi Jeltzaleak ere hasi du ikasturte berria eta horretarako ekitaldia egin du Zarautzen. Bertan izan dira Andoni Ortuzar, Euskadi Buru Batzarreko presidentea, Imanol Pradales lehendakaria, Bakartxo Tejeria Eusko Legebiltzarreko presidentea eta Aider Mendoza Gipuzkoako ahaldun nagusia besteak beste. Ortuzarrek EH Bilduren aurka egin du Osakidetzaren harira Ezkerreko koalizioak Legebiltzarrean aurkeztutako ekimenengatik. Ilusioa eman ziala Otxandian hori entzuteak Osakidetza debate politikotik atara behar zela eta lehendakariaren maira eraman behar zela herri akordio bat lortzen saiatzeko. Otegik ere berdin esan zuen aurreko astean, baina aste honetan zer gertatu da? Hainbat ekimen planteatu dituzte Legebiltzarrean. Horietako batzuk Osakidetzaren inguruan, baina denak oso tonu zakarrean, manipulatzeko asmoarekin, esate baterako laudioko agaiarekin bezala, demagogia merkea eginez, gauza bat esan eta kontrakoa egin. Zoritzarrez, ematen du betikoak direla, diskurtso aldatu bai, itxurak aldatu bai, baina matraka berberarekin jarraitzen dute. Joseba Egibarrek bere aldetik azpimarratu du Euskal Abertzaleek autogobernuan jauzi kualitatiboa eman nahi badute, akordioak beharko dituztela estatutuaren etsai izan direnekin. Ezker Abertzaleari erreferentzia eginez. Euskal Nazioaren eraikuntza dela gure zutaberik nagusiena. Euskal Nazioaren eraikuntza. Gu ez gara jaio beste nazio baten eraikuntza jorratzeko. Euskal Nazioaren eraikuntza baizik. Bien bitartean, Euskadi Buru Batzarreko presidenteak Eusko Alderdi Jeltzalearen biziberritze eta eguneratze prozesuan parte hartzera deitu ditu militanteak. Igande honetarako irailaren 8irako Ernaik mobilizazioa du antolatuta bat eginez independentziara lelopean eta astearte honetan Arraun munduko ia 100 kidek bat egin dute mobilizazioarekin arraunlariok bat eginez manifestua aurkeztuta. Koloreak kolore talde guztietako kidek adierazi diete babesa gazteei. Ikus dezagun antolakundeak zabaldu duen bideoa. Edozer egiteko prest daude gu gelditzeko. Aldaketak blokeatzeko. Dagoenarekin konformatu gaitezen. Jauzi, zutitu eta ekin. Besterik ezin dugu egin. Ameslarien belaunaldi berri bat dute parez pare. Beheak eta goiak irensteko prest dagoena. Zin egiten dizuegu, guri baino garestiago aterako zaiela. Olatuan altxatuko gara. Bat eginez, independentziara. Polizia agenteetan taser pistolen erabilera areagotzen ari den garaiotan, esan sindikatuak eskaera bat egin die Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailburuari eta udeli ertzain eta udaltzen guztientzat taser pistolak izatea. Azken indarkeria matxista kasua gaitzesteko bilkura egin dute Eguerdian Gasteizen. Ertzaintzak eginbideak ireki ditu gizon baten aurka ikertu gisa iragan ostiralean abuztuaren 30ean emakume bati ustez egindako sexu eraso batengatik. Gasteizen emandako azken sexu erasoa salatzeko kontzentrazioa egin dute udal ordezkariek astearte Eguerdian. Ostiralean gertatu zen erasoa eta emakumeak larun batean salatu zuen. Ertzaintzak honen bikotea ikerketapean jarri du, sexu erasoa egitea egotzita. Gertaera honen aurrean, indarkeria matxistari erantzuteko protokoloa abian jarri du Gasteizko udalak, erasoa jasan duen emakumeari babesa eskainiz eta behar dituen baliabide psikologiko eta juridikoak bere eskura jarriz. Honekin batera, gertakizuna gaitzesteko elkarretaratzea deitu du Gasteizko udalak.
Desde luego que no vamos a dar marcha atrás en ninguna de nuestra respuesta pública como ayuntamiento, y me gustaría trasladar un mensaje: que en Vitoria-Gasteiz no cabe ningún tipo de conducta de violencia machista, y desde luego que sepan los agresores que nos van a tener enfrente, porque es que las mujeres somos libres y tenemos que ser respetadas. Erakunde publikoek eta gizarteak indarkeria matxistaren kontrako jarrera argia erakutsi behar dutela azpimarratu du Emakundeko zuzendari Miren Elgarrestak. Eraso matxistaren aurrean behar dugu gizartearen horma. Matxismoak ikusi behar du gizarte osoa kontran dagoela. Eta hori da niretzako mezu garrantzitsua. Egiturazko arazo baten aurrean gaudelarik, gizon eta emakumeen artean dagoen ezberdintasuna oinarri, baina ezin dugu onartu gizarte bezala emakumeak euren askatasuna eta euren eskubideak eta urratuta egotea. Egindako kontzentrazioarekin batera, Gasteizko mugimendu feministak deitutako mobilizazioekin bat egiteko deia zabaldu du udalak herritarren artean. Bi sententzia matxisten berri dugu gaurkoan. Arabako probintzia auzitegiak 19 urte 7 hilabete eta 3 eguneko kartzela zigorra ezarri dio gizon bati, 2022ko maiatzean bikotekidea 5 egunez atxiki eta sexu erasoak egin zizkiolako Gasteizen. Eta Nafarroan 18 urteko espetxe zigorra ezarri dio Nafarroako lurralde auzitegiak 2023ko uztailean Iruñean bikotekide ohia labankadaz hil zuen gizonezkoari. Bi sententzia atera ditu justizia auzitegiak eraso matxista baten eta hilketa matxista baten inguruari dagokionez, Araban eta Nafarroan. Nafarroari dagokionez, 18 urteko espetxe zigorra ezarri dio Nafarroako lurralde auzitegiak 2023ko uztailean Iruñean bikotekide ohia hil zuen gizonezkoari. Ermitagainako auzoko Anaiak tabernan izan zen hilketa iaz. 53 urteko gizonezkoak bikotekide ohia labankadaz hil zuen eta berehala deklaratzera joan zen. Hilketa delitua egotzita ezarri diote 18 urteko kartzela zigorra akusatuari, eta biktimarekiko zuen senitasuna larrigarritzat jo da. Horrez gain, ia 553.000 euroko kalteordaina eman beharko die akusatuak biktimaren 4 seme-alabei. Zigorraren bierenak betetakoan edota 3. gradua eskuratutakoan, akusatua estatu espainiarretik kanporatu egingo dela ere badio sententziak. Ezingo du 10 urteko epean itzuli eta itzuliko balitz beste 10 urte igaro beharko ditu zaintzapeko askatasunean eta ezingo du biktimaren seme-alabekin harremanetan jarri. Haiekiko 2 kilometroko urruntze agindua ezarriko zaio. Bestetik, Arabako auzitegiak 19 urte 7 hilabete eta 3 eguneko espetxe zigorra ezarri dio gizon bati. 2022ko maiatzean, Gasteizko lonja batean, bikotekidea 5 egunez atxiki eta sexualki erasotxeagatik. Arabako auzitegiak jakinarazi duen epaiaren arabera, kondenatuak bere borondatearen aurka atxiki zuen bere bikotekidea Gasteizko lonja batean 5 egunez, eta harengandik urruntzeko agindua zuen. Bertan giltzapetuta eduki zuen. Biktimak eraso fisikoa jasan zituen, baita seme-alabekiko mehatxuak ere, sexu harremanak izateko borondatea makurrarazteko. Baina berak ez zuen inoiz onartu, ebazpen judizialaren arabera. Gainera, kondenatuarentzat zaintzapeko askatasuna ezartzen du auzitegiak, 5 urteko espetxe zigorra bete ondoren betearazi beharrekoa. Halaber, 15.200 euroko kalteordaina ordaintzen dio emakumeari, eragindako lentsioengatik eta kalte moral gisa. Halaber, 500 metro baino gutxiagora hurbiltzeko eta 18 urte baino gehiagorako harekin komunikatzeko debekua ezartzen du. Polemika piztu da Nafarroko Kaskante herrian sortzez bertakoa den Jesus Planillo Bartos abadeak herriko jaietan egun handiko meza nagusian eman zuen sermoia dela eta herri batzutako biztanle gehienak musulmanak direlako eta mezatara ia inor joaten ez delako atsekabetuta agertu zen. Kaskanteko tokiko ospakizunen ardian, Jesus Planillo apaizak polemika handia sortu du bere homilian etorkinentzako laguntza publikoak kritikatu ondoren, mezetara joatea murriztearekin lotuz. Gertakaria Erromeroaren basilikan izan zen herriko jaietako meza nagusian.
Planillok duela gutxi Andaluziako zenbait parrokia bisitatu zituenak, bere kezkarekin bat egin zuen elizara joaten diren fededunen kopuruan nabarmen murriztu delako, biztanleria musulmanaren hazkundarekin lotuz. En un pueblo de 15.000 habitantes que tenga 3 colegios, un instituto, y que el 40% de la población sea musulmana. No tengo nada contra los musulmanes. Resulta que los actos religiosos, cuando antes se llenaba la iglesia, ahora en un pueblo tan grande, 40 personas el domingo. Es lamentable, ¿verdad? Apaiza haratago joan zen, inguruko beste herri batean musulmanen proportzioa 60%ra iristen zela eta horrek, bere ustez, familia asko euren auzoak uztera behartzen zituela adieraztean. Que los poderes públicos dan toda clase de facilidades a los emigrantes, que me parece muy bien. Y los nacionales. Iruzkinek polemika sutsua sortu dute Nafarroan, eta parlamentura ere iritsi dira. Bere hitzek zalaparta sortu zuten mezara bertaratu zirenen artean. Besteak beste, Carmen Maeztu eskubide sozialetako kontseilaria, Ramon Alzorriz PSNeko bozeramailea, Alberto Catalan UPNeko diputatua eta Javier Esparza alderdi horretako parlamentaria. Ariketa aldarearen ondoan eserita zegoen beste apaiz bat apaizarengana hurbildu zen arte belarrira zerbait esateko. Ondoren, erlijiosoak barkamena eskatu zuen. Nafarrako parlamentuko mailaren eta bozera mailain batzordearen ostean, hainbat talde politikok kaskanteko mezan erlijiosoaren hitzak gaitzetzi dituzte. Hala nola, PSNek, UPNek eta Kontigo Zurekinek. Pasaiara goaz, Pasaiako euskaltegira zehazki Udan Arbeo. Gure hizkuntza euskara gure altxorrik preziantuena baldin badugu erabili eta zaindu barrugu eta horretan diardu esate baterako Pasaiako euskaltegiak. 2024-2025 matrikulaziorako kanpaina abiarazi du euskara ahoratu gozatu zure etorkizuna ikasi euskara lelopean. Ildo horretan diru laguntzak aurkeztu ditu hastapen fasean daudenentzat, langabetuentzat edota gazteentzat. Pasaiako udala gainera, laguntza ekonomiko garrantzitsuen bitartez lagunduko die euskaltegietako ikasleei. Herritar askorentzat, asistentziaren baldintza betezkero, doakoa izan daiteke euskara ikastea. Gainera, euskara ikastea pasaitar guztien eskubidea izatea nahi dugu eta egoera ekonomikoa euskaltegien izen emateko oztopoa izan ez dadin, matrikula ordaintzeko erraztasunak ere emango dizkie Pasaiako udalak. Euskaltegi ez ari garela, atzokoan Aize Otaño AEKaren artekaritza kidea elkarrezkatatu genuen, adi. Udasasoia igaro eta ikasturte berriari begira jartzeko garaia da, eta hasiera berri ez gabiltzala euskara ikasteko une ezin hobea dela ere esan dezakegu, gaia hitz egiteko gurean dugu Aize Otaño AEKaren artezkaritza kidea. Ongi etorri Aize. Kaixo, arratsaldeon, mila esker. Bai, zuri, esan bezala uda garaia amaitu zaigu askori, nolako uda izan duzu AEKan? Bueno, egia esan oso ona, herritar askok izan dute aukera euskara eroso ikasi ahal izateko. Urtero bezala eskaintza zabala izan dugu udan, barnetegiak izan ditugu alde batetik, eta bertan euskalduntze barnetegiak, familia barnetegiak eta azterketa barnetegiak izan ditugu. Izen ematea oso ona izan da, eta bai ikasleak, bai irakasleak oso gustora aritu dira, testu inguru horretan euskararen bueltan. Eta gero bestetik, euskaltegietan ere ohi bezala, uztailean izan ditugu ikastaro trinkoak, eta orain irailean beste ikastaro trinko batzuk eta azterketa prestatzeari begirako ikastaroak ere abiatuko ditugu iraila bukaera arte. Beraz, uda probetxugarria. Lantalan izan zarete beraz, gainera, uda sasoiari begira euskararekin loturiko hainbat berri izan ditugu, nabarmentzekoa dugu, saretan bolo-bolo izan den gaia, Itziar Ituñok Bilboko pregoia euskara hutsean egin izana, eta ondoren egindako adierazpenak, hau da euskaltegietan matrikulatzeko dei egin zuen. Nola baloratzen duzue egindako adierazpen hauek?
Bai, valorazioa oso ona da, ez? Azken finean, bai euskeraz bizi geran herritarrok edo euskeraz etorkizunean bizi nahi duten horiek beharrezko ditugu kulturre referente euskaldunak eta halako pertsona esanguratsu batek, ez? Testu inguru horretan euskeraz eroso eta harro bizi dela adierazi izana eta herritarrak horretara animatu izana, oso ondo baloratzen dugu. Egia da bestalde, halako kontuak arruntak izan beharko liratekela, ez, etorkizun batean. Arruntak izan beharko lirateke, gainera askotan esan izan da, lehen aldia izan dela euskara hutsean egin dela pregoia eta ez da hala, ez da? Bai, hala da, beste batzuetan ere, nala izan da, baina badirudi ez, Itziar Ituñok egindako horre, hautsak arrotu dituela, eta euskerarentzat behintzat ona bada. Eta alde horretatik pozik gaude. Esan berri duzun bezala, euskaraz eroso eta harro hitz egitera bultzatzen ditu Ituñok, zuek ere hori duzu helburu, ezta? Bai, gaur bertatik Euskal Herriko euskaltegi guztiak zabalik ditugu, ez? Eta animatzen dugu gaurtik herritar oro euskaltegietara gerturatu dadin, ez? Euskara ikastera. Asteazkenean egingo dugu nazio mailako matrikulazio kanpainaren agerraldia, baina gaur bertatik gogotsu eta pres gaude euskaltegietan nahi duen hori harrera egiteko eta informazioa eskaintzeko. Matrikulazioaz gabiltzala, A1 mailako euskara ikasleek orain arte ordaintzen zuten matrikularen laurdena, ordainduko dute aurrerantzean Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako edozein euskaltegitan. Berri ona dela uste duzue? Bai, ondo baloratzen dugu albiste hau, egia da, ez? Azken urte hauetan Eusko Jaurlaritza doakotasunerako bide horretan urratsak ematen ari dela. Pasaden ikasturtean, ez, esaterako 16-18 urte bitarteko zuzendutako diru laguntza lerro bat ere abiatu zuten eta jakina horrelako albisteak beti beso zabalik hartzen ditugu. Dena den azpimarratu nahi deguna da, ez, guk doakotasuna ulertzen degula ikasleak dirurik aurreratu behar izan gabe. Eta herritar orok uste dugu eduki behar duela eskubide hori, orduan espero dugu, ez, etorkizunean hala izatea, bitartean halako urratsekin konformatu behar eta jakina ondo baloratzen dugu bai. Zer esango zenieke euskara ikasi nahi duen herritarrari? AEK-ara gerturatu dadin esango nioke, ez? Azken finean AEK-ako euskaltegi guztietan aukera izango du euskara eroso ikasi ahal izateko, ez? Guk gurean eskaintza integrala daukagu, aurrez aurreko eskolak ditugu, herritarren beharrei eta helburuei egokituta, horretaz gain online ikastaroak ere baditugu, praktikatu egitasmoak, ez, euskararen erabilera praktikan jartzeko, normalizazio planak ere martxan jartzen ditugu, iruditzen zaitez, AEK-an eta Euskal Herri osoan dagoela kontuan hartuta, badela lekua, ez, edo norentzat euskara eroso ikas dezan. Ikastego garaian, eskola bezala buruan izaten ditugu ikasgelak, ez? Baina ikasgeletatik harago doan eskaintza duzu zuek, ezta? Bai, hala da. Aipatu bezala, ez, gure eskaintza integrala da eta euskaltegietan soilik ez dugu eskaintzen, euskaltegitik kanpo ere, udaletan, ikastetxeetan, enpresetan, euskara eskolak eskaintzen ditugu eta horretaz gain ere aipatu bezala, ez, hizkuntzaren normalizazioan ere, normalkuntza planak ere egiten ditugu, horretaz gain ere itzulpen zerbitzua eta zuzenketa zerbitzua ere badaukagu eta jakina izualdizkaria ere hortxe daukagu, euskeraz ikasten ari den horri zuzenduta eta, ikusten da, ez, askotarikoa dela gure eskaintza. Eta askotarikoak izango dira ere ikasleak, jatorri ezberdinetako ikasleak izango dituzue, adin desberdinetakoak, helburu desberdinekin. Bai, hala da, 16 urtetik aurrerako herritar oro dauka gurera gerturatzeko aukera, eta esan bezala denetarik helburu ezberdinei begirako eskaintza daukagu eta
behar ezberdinei lotutakoa, ez? Etor daitezke euskalduntzera, edo euskeraz gehiago ikastera, azterketari begira azterketa prestatzera, lanean erabili ahal izateko, ez? Horri zuzendutako baliabideak ikastera, aisialdian edo familian gozatzeko, ez? Euskera ikastera, bai, edo nor daukalekua gurean. Lanean jarraituko duzu beraz, azkenik, bada euskararekin loturik azpimarratu nahiko zenukeen punturik? Bai, gustatuko litzaidak ez, gogora ekartzea pasaden urteko, urte honetako korrika, ez, 23. korrika, egia esan azken urteetako korrikarik erraldoiena izan da, eta, uste garrantzitsua dela, ez, berriro gogora ekartzea, ez, zenbat jende ateratzen kalera euskera zarro bizi nahi duela aldarrikatzeko, eta, norabide horretan, ez, gonbidatu nahi dut herritar oro, gurera gerturatu dadin, ez, euskera eroso ikas dezan, eta, horretaz gain bide batez ere, instituzio nagusiei, ez, eskatu nahi diegu, aldarri horiei erantzuna emateko, plana martxan jarritzaten. Norabide honea zabiltzate AEK-tik zalantzarik gabe, mila esker Haize Otaño AEK-aren artezkaritzakidea, laster izango dugu zuen berri. Mila esker. Osasun gaiei dagokionez, Eusko Jaurlaritzako osasun sailak papilomaren aurkako txertoa emango dia 12 eta 25 urte arteko pertsonei, aldaketak egin ditu sexu bidezko gaixotasunen transmisioari aurre egiteko protokoloan, eta aurrerantzean txerto bakarra emango die eta 12 urtekoen kasuan eskola eremuan ezarriko da aurtengo ikasturtean. Udako porrei bukaera amanik eskola sartzea izan zuten atzo Ipar Euskal Herriko ikasleek lehen mailatik lizeoraino. 55.000 ikasle inguru itzuli dira 3 lurraldeetako ikastetxetara. Bi sail elebidun irekitzen ditugula aurten, sartze honetan. Bat, Baiona iparraldean eskola honetan, 28 izen emaiterekin, eta hori azpimarratzekoa da irekiera batentzat eta auzo honetan. 28 familiak izena eman dute haien aurra sail elebidun batean ikasteko, euskara ikasteko Baiona iparraldean, eta beste bat Gizea auzoan. Autoetako ume aulkien araudi berria sartu da indarrean, araudi berriko aulkitxoek segurtasun kontrol gehiago pasatzen dituzte, albo talketarako probak barne.
Iruñean, etorkinen babeserako elkarteek irtenbide duinak eskatu dituzte Deskalzos kaleko harrera lokaleko pertsonentzat. Irune Errejano konta iguzu. Migratuendako informazio gunea kolektiboak eta SOS Arrazakeria Nafarroak prentsaurreko bat deitu dute gaur Deskalzos kalean egoera larrian dauden pertsonak hartatzeko, erabili den lokalaren inguruko egoeraren berri emateko, bizilagunekiko harremana eta udalak duela gutxi bertan lo egiteko eman duen debekua izateagatik. Kolektiboek salatu dutenez, erabiltzaile gazte horiek kale gorrian geratuko dira berriro ere, elikatzeko aukerarik gabe, gaua emateko lekurik gabe eta beste inolako baliabiderik gabe. Duela aste batzuk Deskalzos kalean lokal eraberritu bat ireki zen. Edonorentzat zabalik dagoena. Atseden hartzeko, kideekin biltzeko eta otoitz egiteko. Bizitokirik ez duten dozenaka gazte leku bat izan dute aste batzuetan zehar beren ondasun apurruak gordetzeko, eguzki galdetatik eta euritik babesteko, atseden hartzeko eta gutxieneko harrera jasotzeko. Gizarte kolektiboen elkartasun eta laguntza proiektuak nabarmendu dituzte. Ekimen pribatu batetik eta modu altruistan, bazterkeria handiko egoeran dauden biztanleei arreta eman dietelako. Herritarrak elkartasuna adieraztera eta ahal den neurrian laguntzera animatu dituzte. Alternatibak eskaintzen dituzten proiektuak dira, administrazioak eskubideak bermatzen ez baititu. Pertsonak sistemaren ertzeetara kanporatuz. Iruñeko udala eta Nafarroako gobernua konponmendirik ez emateaz gain, beste kolektiboek hori egitea eragozten ari dira. Elkarri laguntza, Elkarte Fundazioa, Aritu, Mugak Zabalduz, Oxfam, Paris 375 eta Salaketa Nafarroa kolektiboek eta entitateek bat egin dute salaketarekin. Euskal Herrian euskarazek protestara deitu du irailaren 10ean Gorka Torreren alde eta euskararen aurkako oldarraldi judizialaren kontra. Izan ere, Gorka Torre Euskal Herrian euskarazeko kidea epaitua izango da egun horretan. Etorkizun eza euskarari. Hau da, zapaltzen dute euskara eta ez digute emaiten posibilitatea gure eguneroko bizia euskaraz egiteko. Eta horregatik guk koadro legal hori desobeditu behar diogula diogu eta gaurko mezoa hau izango da. Euskaraz zapaldua den tokietan desobedientzia eta intsumisioa. Euskal Herrian lehentasunez euskaraz. Gora Euskal Herri euskalduna. Gora Euskal Herri askatuta. Ekonomia gaietan izendapen berria dugu Espainiako Bankuan, Jose Luis Escriba izango da Espainiako Bankuaren gobernadore berria. Espainiako gobernuak Jose Luis Escriba eraldaketa digitaleko eta funtzio publikoko ministroa izendatu du Espainiako Bankuaren gobernadore Pablo Hernández de Coseren ordez. Gobernuak ofizialki baieztatu ez badu ere, Escribaren izena izango da bihar mai gainean diputatuen kongresuan gobernadore kargurako, naiz eta PP kontra agertu den. Espainiako gobernuak uztailean proposatu zion izena PPri, baina popularrek erabat errefusatu zuten proposamena gobernuko kide delako. Gaurkoan ere izendapena iristear den honetan, Alberto Núñez Feijóo PPren presidenteako hartarazi du Espainiako Bankuaren inbasioa dela izendapena eta ez duela alde bozkatuko. Espainiako Bankuaren gobernadorearen izena ez du ministro kontseiluak onartu behar, gobernuko presidentearen proposamena baita. Estatuaren aldizkari ofizialen argitaratu behar da, Escribak ministro karguari uko egin eta gero. Idatzi gabeko araua bada ere, gobernadorearen eta azpi gobernadorearen izenak PSOEk eta PPk adostea da ohikoena, gobernuan dagoenak gobernadorea eta oposizioak azpi gobernadore aukera ditzan. Escriba gizarte segurantzako ministro izan zen aurreko legegintzaldian eta zenbait desadostasun eduki zituen Espainiako Bankuarekin eta orduko gobernadorearekin erakundeak pentsio sistema publikoaren iraunkortasunari eta beharrezko erreformei buruz argitaratutako ikerketen inguruan. Izan ere, proposatutako erreforma batzuk gobernuak mai gainean jarritakoen kontrakoak ziren.
Jose Luis Escribak heziketa eta esperientzia profesional handia du makroekonomiaren eta finantzen arloan. Zientzia ekonomikoetan lizentziaduna eta gradu ostekoak analisi ekonomikoan eta ekonometrian Europako Banku Zentralaren moneta politikako buru eta Europako Moneta Institutuko aholkulari izan zen, Sánchezekin inklusio, gizarte, segurantza eta migrazio ministro eta eraldaketa digitaleko ministro izan aurretik. Espainiako Bankua moneta eta finantza ikerketa departamentuko azpizuzendari izan zen eta moneta ikerketa taldeko buru izan zen. Gainera, Europar Batasuneko erakunde fiskal independenten sareko presidente izan zen 2015-tik 2019 eta ardura fiskalen agintaritza independentearen buru. Langabezia datuei erreparatuz, abuztuan langabeziak gora egin du Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Abuztuan, Euskadiko enpleguaren portaera urtero hilabete honetan izan hori dena izan da. Abuztuan, salbuespenik gabe, langabeziak gora eta afiliazioak behera egiten du. Eta hori nolanahi ere, ez da ariesgarria enpleguaren bilakaeraren azterketa globalaren ikuspuntutik. Epe luzeagoen perspektiba eskatzen baitu. Udazkenerako aurreikuspen ekonomiko onak enpleguaren susperraldian islatuko direla espero da. Asteotan pentsionistek asteleneroko manifestazioa ekin diote berriz, ikusi. Ja zutzi genuen puntuan, 1080koan ikusten duzu berriro jarraitzen dutela. Claro, jende asko esaten digu hori dela oso gutxi dela, baina nikan badaude jende asko, pensionista asko badago hori bino gutxiago, bastante gutxiago jasotzen dutena, eta gehien bat gainera emakumea. Eta hemen Nafarroan adibidez gelditu ziren ikusiko zutela datorren urterako guztieri ematea 1080, Nafarro gobernua poliki ari die igotzen urtero, baina claro, behar duzu zu bakarrik hori, ze bikotea bali maduzu ez dizute egiten, bakarrik behar du hori. Familiar historia orduan ez da togatzen. Eta orduan, abertze gertatzen den, elituzien komisio bat elkartuko zela, uste dut hori eta mutualitateen are bai. Baina, hemendik aurrera jakingo dugu laizter eta horren arabera planifikatuko dugu pizka bat urtean zehar egingo duguna. Ekonomia gaiekin jarraiki, ogasuna 700.000 titularri, baino gehiagori Bizkaiko ondasun higiezinen katastro balio berriak jakinarazten hasi da. Bizkaiko Foru Aldundiak lurralde historikoko udalekin lankidetzan egin duen berrikuspenaren ondoren, ondasun higiezinen titularrek dagoeneko kontsulta ditzakete katastroko balio berriak eguneratuta. Bizkaiko ogasuna hasi da ondasun higiezinen katastro balio berriak jakinarazten eta 700.000 titularri eragingo dio. 2025ko urtarrilaren batean sartuko da indarrean eta besteak beste ondasun higiezinen gaineko zerga kalkulatzeko balioko du. Horrela, eta kalkulu prozesu bat amaitu dugu. Ahalegin handiko prozesua izan ere aurretiaz ere komentatu izan duguna, ia 1.300.000 ondasun higiezini katastro balio berria esleitu diegu. 1.800.000 hiri elementurekin eta landa elementuekin. Berroja Albizek nabarmendu duenez, Aldundiak ingurumenarekiko ahalik eta errespetuzkoena izan nahi duen jakinarazpen eta arreta eredu baten alde egingo du, eta Aldundiaren asmoa paperezko guturen bidalketa ahalik eta gehien murriztea da. Hori lortzeko esan du, katastro balio berrien jakinarazpena jarriko dela egoitza elektronikoan, ondasun higiezinen titularren eskura. Autogintzan, autosalmentan ditu eginda hegoaldean, baina elektrikoena ez. Elektrikoen kuota apur bat jaitsi da hegoaldean, baina baita Europako Batasunean ere.
Ekintza sindikalean LAB sindikatuak jakinarazi duenez, Donostiako Añorga auzoko Cementos Rezolako langileen asanbladak onartu egin du lan erregulazioko espedientea. Añorgako Cementos Rezolako langileek enpresak iragan astelehenan bidalitako proposamena babestu dute, LABeko baten bidez jakinarazi duenez. Sindikatu horrek elaren erabakia kritikatu du batzar orokorrean parte ez hartzeko agindua eman zuelako. Elak bere aldetik baina bere borroka bide judizialetik jarraitzen duela adierazi du. LABek ziurtatu enpresak iragarritako kaleratzeak hemendik aurrera hasiko direla gauzatzen, zementu fabrikako batzar orokorraren bozketak enpresaren azken proposamena bermatu ondoren. Sindikatu horrek gaitzetxe egin duelak parte hartzaileei bozketan parte ez hartzeko irizpidea eman duela, eta beraz LABek salatu du langileen iritziaren gainetik sindikatuaren interes korporatiboa agerian utzi duela elak. Bestalde, elak ondorengo harrean adierazi duenez, LABek sindikatuaren eta enpresaren artean negoziatutako proposamena bozkatu nahi izan du 54 lanpostu suntsitzea ekarriko lukeena. Elaren arabera asanbladako partaide multzo handi batek bozketan parte ez hartzea erabaki du edukiak guztiz eskasak zirelakoan. Hori ala LABen proposamenak 34 langileren abala baino ez du lortu plantillako 100 langiletatik. Horren aurrean elak langileen babesarekin bide judizialarekin jarraitza erabaki du. Helburu nagusi batekin, Añorgako Cementos Rezolako enplegu suntsitza saiesteko helburuarekin. Eta horrela fabrikaren etorkizunaren aldeko apustua egiten du, baita lantegia borondatez utzi nahi duten pertsonek bizimodu duina izateko baldintzak bermatu nahi ez ere. Nazioartean egunetik egunera gehiago korapilatzen ari da Venezuelan iragan uztailaren 28an egin zituzten presidentetzarako hauteskundeen ondorena. Azken berrien arabera, Venezuelako auzitegi batek Edmundo González Urrutia atxilotzeko agindua eman du. Kultura gaietara egingo dugu salto, ekin atorra Sagasti dugu beste aldean zinemaldiaren inguruko berriekin. Donostiako zinemaldiaren 75. edizio honetan Euskal Ekoizpenek ordezkaritza izango dute sail guztietan, sail ofizialetik hasita, hainbat izango baitira, ordezkaritza eta leian arituko direnak. Irizar sarirako leian gainera, Euskal Ekoizpen oneraren sariaren leian, hainbat ekoizpen izango dituzue, Williams anaietatik hasita, Chaplin garaibateko ikusentzunezko txuribeltzekoaren ondare erromanikoa, edota besteak beste irakurketa edota lekukotza feministak dakartzatenak. Euskal Ekoizpenak ugari izango dira beraz beste urte batez, eta esandakoa leihoa zabalik nazioartera eta nazioartetik Euskal Herrira noski baietz, Euskal Zinemaren eskutik eta Donostiako nazioarteko zinemaldiaren eskutik. Por Black Panther. Black Carmelo, Chemari,
nire bizitzan umetako esan dut, apurtxu bat entretenimendua izan zala, ez? Orduan ez eguan beste gauzarik. Dizdiz egiten zuten begiek ilunpean, baita orain ere, beren bizitzetara ekarritako argumentua gogoratzean. Azkenik, kirolean joko paralimpikoei begira albistea, Inigo Llopisek 2. domina lortu du. Eta Paristik Euskal Herrira bueltan Arraun Lagunak eta Urdaibai nagusitu dira Kontxako banderaren lehen jardunaldian. Arraun Lagunak eta Urdaibai nagusitu dira Kontxako banderaren lehen jardunaldian. Ohi bezala iraian sartzearekin batera aurreneko 2 igandeetan Kontxako bandera ospatzen da. Iragan igandean lehen jardunaldian lehiatu ziren, emakumezkoak aurren eta gizonezkoak ostean. 8 traineru lauko 2 txandatan. Emakumeen artean Arraun Lagunak, Astillero, Txapela, Donostiarra, Ibaika, Kaiku, Orio eta Tolosaldea ibili dira. Bada Arraun Lagunak gaiendu da alde handiarekin. 9 segundora Orio iritsi da. 3. Tolosaldea 12 segundore sartu baita eta 4. Donostiarra izan da 13 segundora iritsiz. Gizonezkoetan Kabo, Donostiarra, Getaria, Hondarribia, Kaiku, Orio, Urdaibai eta Zierbena lehiatu dira. Bermeoko taldea sartu da aurrena, denboraldi osoko estropada onena egin du Urdaibai. Atzetik 2. Zierbena iritsi da, 14 segundora. 3. Donostiarra eta 4. Orio. Lehen igandeko emaitza horien ostean datorren igandean lehiatuko dira 2. jardunaldian, Kontxako bandera eskuratzeko helburuarekin. Sasoi betean daudela erakutsi dute bai Arraun Lagunakeko zein Urdaibaiko arraunlariek. 2. jardunaldiari begira alde itzela eskuratu dute eta beraz lasaitasuna ere bai. Dena dela ikusi behar datorren igandean ere lehenengo postuari eusten dioten. Santelmo museora goaz ezagutu dezagun txillida eta arteak erakusketa. Berrogeita hamar eta 70 hamarkadetako txillidaren eta garai bereko beste zenbait artisten aurrekin osatutako erakusketa aurkeztu berri du Santelmo museoak, elkarrizketa bat txillida eta arteak. Aurten da 1. urteurrena ez, txillida jaio zala. Santelmoke nahizun zerbaitein txillidakin ez, txillidan lanai buruz. Eta kuestioa da bindala 2 urte jain gendula erakusketa bat txillida ote izana. Eta orduan ez gendu nahi, hori txillida bea izetie protagonista osoa bezala ez. Eta orduan buelta esente eman ondoren, eta kontaktatu genduen Maria Bolañosekin izan dela komisaria. Eta Maria nahizun pixkat ikusi, erakutsi txillida bat, baina txillida horrekin batea beste inguru guztia ez, pixkat formalki eta konzeptualki zertatzen izan garai hartan, alde batetik Europa, gerra ondorengo Europa, behastean hilanien, eta baita internazionalki ere ez. Eta hori, beste disiplinatan bai ez, hori diseinuan, musikerioa referentziak, argazkigintzan, dantzan, da hori dana. Eta gero, beste ze artista hirien baita lanien, batzu behakin daukabena loture zuzena, baina beste batzuk oso kuriosu dana, haidie pixka bere garapena ematen eta beha daukan kezka berreina dauzkabenak, baina elkar ezagutu gabe. Orduan, izan da pixkat, bai dela txillida abia puntu, baino da mantxa hundi bezala, maila internazional batin, 1950, beha bilakatzen nien eskultore eta 70 arte, gertatzen nahi dan ez, arte edanetan. Zazpi espaziotan dago banatuta erakusketa, hasieran igual baliteke azaltzea
Bigarren Gerra Mundu horren bukaerako txikizioan ondoren ez, burniaren erabilpena daula. Eta gero, naiz dezazpi ambito izen, bata besteakin badauka lotura, ez, dago beste ambito badala, igual, ekialdeo, teori oriental danati dauketen, lotura hori, artea pixka aztean eskultura pixka mugituagoa izaten, garai hortan bertan, ez desberdina izan, beltza nola kolore bezala existitzen hasten da, baina baita dago zine beltz bat, ez? Eta orduan, ez kronologikoa, eta hola, ez? Eta behar esaten bezala da, konbertsazio bat, txilidana, baina izen laikela, obra bat daola, esan dugu, ambito baten, baina on laikela beste baten, ez? Danakin daukate, zer ikusia olotura konzeptual da formal bat. Museoko lan bezala esango duke 32 prestatzaile izan dira. 32 prestatzaile, baina esan daiun obra artistikunak, ez? Ze gero badauko argazkiak, karretxeu, argazkia daudela. PVC-an egin da, ze argazki original bezala ez dikeu tratau. Horre pixket kontestualizatze baita txidian lana. Eta gero argazkikin batea dauka presentzia oso fuerte baita ikusentzunezkoako pelikula batzuk oso ezagune dira. Orduan, gutxi gora bera, kontaktu neon 60 mailegu o 60 instituzio kinoetarako. Ikusgai dauden obra diela 30 inguru, eskulturak eta pinturak eta esan ezagun partiturak eta libruak, eta gero ikusentzunezko eta argazkia dira beste 30 bat. Mailegatzailea, lehenengo aldiz lan hain deu, adibidez, Gulbekianetik etorri die 5 obra, Pompidun obra bat etorri da, eta gero Mantxaika ondine da Txilalekutiken, 18 utzi dizkigute, 18 amasegina obra horrak, beste 2 liburu dira, eta gero, gure bildumane, erakusketa hau dela eta erosi ditu hainbat obra Existiagana, Lola Brosar, Arias, egin deu. Gero badaude Magba, Reina Sofia, instituzio oso potolak, eta obra oso potolak. Autore potola daude oso, Picasso, Moore, pinturan izelaik tapies bat, daukazu Dugufet bat, materia dela eta pixkat geroxeago kristonin eragina daukena boiz bat, ez dakit oso batemat utziko ez daude pixka danak ez. Azten danetik erakusketa bukaeraraino, baina di hori klasiko batzuk ez, ez dakit Motherwell bea, Gego, ointxe Gego, nik oindala gutxi deskubriuten bada, baina berez Alemaniarra gero Brasilen bizi izan zena, eta gugen jenden ointxe ukidu retrospektiba bat, arte zinatikuk hasi izana, Barbara Herzog bat, batizpat eskultura aldeti dauden potolena bai. Besterik ez gure aldetik, informazio gehiagorako sartu gure webgunean edo sare sozialetan. Bihar arte eta ongi izan. Memoriatik gabe herri bat hila dago. Horregatik menperatzaile guztiak nahi dute beti memoria ezabatu. Memoria da beste borroka bat. Borroka oso importantea eta niri behintzat hor tokatu zait nire trintxera. Checo.